Garrantzitsua iruditu zait olako esperientzia batzuk ezagutzez, azkenen denak ez dago aukera olako bizipen batzuk gertutik bizitzeko eta kontziente izatea olako gauza gertatziela egunerakoan zer garrantzitsua. Oso interesgarria iruditu zait, azkenen olako gauzak ez dira askotan egiten eta jakitea jendean esperientzi gogorrak eta egunerokotasun fastidian gauzak azkenen interesgarria iruditu zait. Zerbait bezaitena tokatu bizitza gertutik eta jakitea benetan ze gogorra izangoan eta beraien azalen jartzea oso asko hunkitu nago esan. Suhiltzaileak esan duena hor aurkitu ditunen gaztek autobusan azpin, hoi imaginatzea gogorra. Gazte guztiri etzan mezua iritsiko, baina gutxin batzura iritsi baldin bada, hori da aurreatuta daukaguna, ez? Baina nik uste dut horrelako ekintzak urtero egin beharreko zerbait badala. Hola guk baita parte hartze dugu eta harina goite zaigu eta adi egoteko nik uste gehien enfokatzen gara hitzaldian. Eider, egunon! Zerk eragiten ditu istripu gaien errepidean? Alkola, Adibidez? drogak, Oso ondo? azkarregi juteak. Abiadura alegia? Eta besteren bat? Eider! Fan kluba edo karri duzu,